Bai, jarduketa berri bat, Algortako erdigunean, bere garaian Arita Erromokari egokitu zitzaion, oraingoan Algortako erdiguneari eta 400 aparkaleku sortzeko egitasmoa abiatuko duzu. Bai, badago denbora nolabait adierazten, Areta eta Erromon garatu ditugula hainbat ekimen aparkalekoaren arazoari aurre egiteko. Hor dago Gobera kiroldegiaren araukatzeko aukera hori eta zeharrera hona ukizuen, hor dago ere lehioarekin adostutako hitzarmen hori azken batean sopladeraren rotundaren alboan egiten ari den aparkalekoa ere Getxostarrei zabaltzeko aukera hori, hitzarmen horren bitartez, hor dago ere Edurne Poste kalean zabaldu ditugun aparkaleku berriak, eta hor daude ere aurreko legealdietan garatutako aktuazioak, hain zuzen ere Meseetako kaleko Txandakako aparkaleku hori, edo Santa Eugenia plazaren aparkalekua, edo Santanako babes-sozialeko etxebizitzan dagoen aparkalekua. Beraz, legealdi honetan argitagarri izan genuen, gure lehentasuna nolabait Algortan finkatzen genuela, eta alde horretatik aurrekosten duguna zera da, hain zuzen ere Salzio eta Bellondo eta kale artean, kaleak topatzen diren esparru horretan arituko gara Txandakako parkin berri bat zabaltzen. Parken honen bitartez, azken batean nahi duguna da erantzun egoki bat ematea, zuzen ere Algortako ordigune komertzialari eta Getxo Antzoki berriaren infrastruktura hori. Eta baita ere, Algortako ordigune horretan garatzen diren ekimen kultural eta aisialdiarekin lotuta dauden ekimen guztiei. Nolabait erantzun egoki bat emateko aparkalekoaren arlo honetan. Parken berri honen ezaugarriak zera dira, azken batean hitz egiten ari gira 6.771 metro karratuko parken bati buruz, 194 plazak dituen parken bati buruz, eta plaza horien artean 5 ez gaitasuna duten pertsonentzako reserbatutak izango direnak. Aparkaleko honen aurrekontua nolabait 6 milioi eurotako tarte horretan kokatu egiten dugu, eta erabiliko dugu formula azken batean aparkaleku berria martxan jartzeko izango da obra publikoaren konzezioa eta esplotazioa. Lehenik eta behin, lizitazioa atera baino lehen eta legeak eskatzen duen moduan, bideragarritasunaren inguruan egingo dugu azterketa tekniko bat, bideragarritasun ekonomikoaren inguruan, eta gero hartuko ditugu, zabalduko dugu lizitazioa. Azken batean, ekimen honen bitartez, eta 2011-2013 urteko tarte horretan, 400 aparkaleku plaza berria jarriko ditugu martxan, esan behar dugu, azken batean, ekimen berri onera nolabait batu egin behar dela Getxo Antxokiko aparkaleku egiten ari den aparkaleku berri hori, bertan 105 plaza berriak residententzako egiten ari diren aparkaleku hori, eta baita ere Alangoko VP horren promozio horren barruan dauden eta 2 aparkaleku berriak. Alde horretatik adierazi Alangoko promozio berri hori lizitazioa atera genula eta laizter adjudikatu dugula. Beraz, gauren aparkaleku plaza berriak Algortan, tarte horretan 2011 eta 2013 urteko tarte horietan. Eta horrela nik uste dut ematen dugula oso importante bat aparkalekoaren arazoari erantzun egoki bat emateko bide horretan.